Argi itzalak. Kepa Errasti eta Idoia Gerenu. Aktore edo estena gainean egote hori beti gustatu izan jat, txiki-txikitatik gustatu izan jaten gauza bat izan da. Beti amestu nauen gainera aktore izetiakin, batxilergoa bukatu nagoenean edo 18 urte inituenean erabaki nauen, arrazoi desberdinagatik, ofizialki antzerki xeetzen beste zerbait ofizialki behintzat ez antzerki ikasketak burutzia, baina bai hasi nintzen, igual amateur moduan edo beste talde batzutan edo ikastaro desberdinak egiten eta antzerki klasiak edo nozio batzu jasotzen behintzat. Hori baino lehenago baita 14-15 urtekin AED-en, Arrasate Euskaldundu dezagun elkartian, berak sortu hauen, AED-ek sortu hauen antzerki ikastaro bat eta punto bainitzen gezurra esan da. 16 urtetik gorako entzako esan da, 14 euskan eta trampaina sartu nintzen. Eta gero ja behin karrera bukatuta, ez dakit nola izan zen, hori Madrilera juteko asmo eukin nauen, baina azkenean aldrebestu nintzen asuntua, hemen gelditu nintzen, eta enterau nintzen taen, Donostin behuela antzerki tailer bat, antxe apuntau nintzen, eta ja 2 urtera hasi nintzen profesionalki lanien, eta ordutik apur batak bestiak harri dau. Nik ez daukat, horitzapenik noiz nola, badakit nik amari esan niola, ama antzerki apuntatu nahi dut batzen naiz, eta nik ez nuen neuki zure lotxeagabekeri hori, eta 16 urte arte zaien nintzen Tolosako kulturetxeko tailerren apuntatzeko. Eta han hasi nintzen, gero nik ikasketak egin nituen unibertsitatekoak, eta gero erabaki nuen antzerkia ikastea. Orduan Iruñako Nafarroko antzerki eskolan egondu nintzen urte bete egin nuen, baina hor kontatu nintzen interpretazioa gustatzen zait, eta baina zuzendaritza eta gero niri liburuak gustatu izan zaizkit beti. Orduan, holtza gainean egote hori zenbateraino, eta orduan erabaki nuen interpretazioetik baino liburu aldetik jotzea, eta batez ere kontatu nintzen euskal antzerkian liburuan ez zela ezer ikertuta, ikasketak egiten egin nintzen eta proiektu bat behar nuen, da han nikorra sartzen hasi nintzen, eta orduan kontatu nintzen zola ezer ikertuta eta hor guztiz zaletu nintzen. Lehentzan hobi moduko bat, baina ordean ere bizitzan aldatu nintzen eta esan zuen, honek interesak sakonago dauka eta hor sartu nintzen ja buru belatik. Eta gero, Kantiuska sortu genuen lagun talde baten, eta hor sortez eukide daukera antzerkian esparru ezberdinetan beti jolasen aitzeko. Baina nien ez profesionalki, antzerkizaren elkartean nahi nintzen lanean, baina profesionalki aktore bezala edo zuzendari bezala edo ez naiz sekula ditu. Gero gehiago izan da nire hobia edo nire atzeko lan. Lehen esan duten moduan, nik batxilergoa bukatu nagoenean, erabaki nuen kastetaritza ikia, beti gustatu izan jaten antzerkixa, baina, alde batetik, gurasoek esan ustielako, igual, pentsatzeko, askori gertuko jakien moduan, ez? Betikoa etzalako lanbide estable bat, baina eske ontsi konturatzen az egisa dela. Eske ez da lanbide estable bat, egisa da. Egisa da eraberian, 18 urtekin hasiko banintz, igual beste gauza batzu jakingo nituzke oin, o ez, euskalo, ez dakit, igual gauza horrek lanien ikasi ditut, sekula ezin da jakin. Neri liburuak asko gustatzen zaizkian, da idaztea gustatzen zitzaidan. Orduan, nik filosofia ikasketak nituen, baina nituen argi nunkan, hori nahi nula. Baina bukatu nituenean, nik batzen nahi antzerkia ikasko eta amak esatzen, oain nahi zen. Egia bestea ondoren, da hori egia. Eta aktore lanetik bakarrik bizitze hori, nik uste telebistak salbatzen dira gaur egun. Eta gaur egun igual hori bez hemen, ze garai baten hemen egun goen kale, baina eske gaur egun hori bez dau, fikzio bat itzen danean asko jota daukotzu 2 hilabeteko soldatak, baina gero ja basamortua da, orduan. Hori ja lan mundua sartzen zara, ikasketa mundutan,
gure garaien, oain dantzerti sortu da, eta ez dakit ze gertatu da nenekin, baina gure garaien ofizialki funtzionatzen duten eskolak Madrilen eta Bartzelonan bakarrik zeuden, eta oso zaila zen bertan sartzea, gure gurasoen ikuspegi hori ulertzeko. Zin, Madrilea jun, ez daukazonkak, kasi beste zerbait, pixkat, oinarri bat hartu beste zerbaitetan, eta gero kontzertu mundu hori beti aukiko ez du denbora, eta nik uste hori egia dela. Eta ze importantia dan bilatzia zuretik gertu dauen konto gure dozun gai bat edo benetan ukitzen zaitxuna. Osa, motivazio bat egotia kontatzen dozun hori kontatzeko, ez? Osa, ez izatea kontatzeagatik. Emutu dutzelako uste beste dimensio bat. Niri bintzat askoz gehiago gustatzen zaizkitolako gauzak. Irakurtzea, gero irakurle bezala, zerbait interesatzen zaizunean jotzen duzu, baina unkitu edo barneatu egiten duzu, matematek bere barrutik kontatzen duzu zerbait, ez? Piskat biluztu itetzea, ez? Azkenen zuzean hortatik aizea izketan, eta orduan zure pentsamenduak nola baite, zure sentimentuak azaltzen aizea publiko horri. Aktore balin bazea, nik ustet baita ere, baino sortzaile bezala edozein puntutatik zure parte txiki bat ematen aizea, ez? Gukoin erabaki dauela adibidez, antzerki taldia sortu dauela eta saiatu gure dauela, bide bat eiken, etorkizunean profesionalki bai, eta hortik bizializateko, bai ikusten du, edo nik ikusten dut arrisku bat ez, sartzen zarenean makinarian igual urtero zerbait sortu biozula, edo epealdi batetik epealdi batera bai edo bai zerbait sortu biozula, galtzia apur bat, hori, ez? Benetan zer kontau gure dozun, eta kontau behar izatea zerbait, kontau behar dozulako, edo epiak hola markatzen dutzuelako, ez? Eta horrek emuten duz kriston bihurra. Niretzat antzerkia ez da profesionaltasunea behira egindako gauza, eta horretik zen filosofiak esan eta gero erabaki nun, baina niretzat antzerkia da senda bide bat, edo nire burua ezagutzeko eukideten biderik onena, eharrena, ezak nola esan baino. Eta bai pertsonalki idoiai behira, barrua behira, gorputzai behira, nire ahotsak nola funtzionatzen du nahi behira, nire ezinak zeintzuk dianak ezagutzeko, idoiai behira, taldean lan egiteko, niretzat ikaragarria, zu ezagutzean horren barrun, taldean barrun nola funtzionatzea, zenbat irakusten dizun bizitzaz, ez? Eta fikzioa egiten egia, baina errealitatea da, eta ni naiz, idoia naiz, eta fikzioa sortzen egia, idoiatik ateratzen da, baina zenbat ikasi egiten dik antzerkiari esker. Nik uste zorri... Atzeko lan hori egiten beba izaten dozu, ez? Talde lan hori egiten. Antzerkian mundu osoa, nik uste filosofia edo kazetaritza edo ez dakize ikasi, baina antzerkian niretzat mundu guztiak egin beharko luke modu batera edo bestera, ez oholtza gaineko sufrimendua publiko aurrekoa eta ulertu ezaket jende bat hitzaiola gustatzen, baina antzerki tailer bateko partaide izatea aste betez, nik uste mundu guztiak egin beharreko zerbait dela, bakoitzak bere barrua begiratzeko modu bat delako, baina barru hori kanpo ateatzeko beste modu bat delako. Orduan, uztartzen ditu mundu... Kontaktuan zanz jendiakin bebai, ez? Dau kontaktua hundixa dau, komunikazio hundixa dau, jendiakin, eta zuk esaten duzuna, zure buruakin bebai, segun ze gauza planteatzen dien, eta... bai. Niretzat izan da, eta beti izango dut, ikasgai ikaragarri bat bizitzako. Bueno, nik ekarri dut, oso zailen jatera bakitzea zer nintzen nire gauza kutxunena, eta pixkat pentsatzen, ni izatez Tolosarra ez naz, baina urte asko dara Tolosan bizitzen, eta orduan pentsatzen apur bat jabetu nintzen baneukala Tolosan, txikitako uste dut amak urtebetetzerako prestatutako eskuzindako album bat, gero pentsatzen dut ni margotuko nahuela, ez dakit. Suposatzen dut ni margotu nahuela gero. Eta hemen dauzkat, apur bat nire txikitako edo txikien azaltzen zen argazkixak. Eta gero horretaz gain ekarri dut, jake argazki batzuk ekarri nituen, hemen da argazki oso kutxun bat dauketena nire birramonakin, zenik birramona ezagutu nauen, eta gero
ekarri dut beste argazki bat album hontan ez zauena, amonakin, oso harreman berezi xena daukalako amonakin, eta etxian daukotelako Tolosan, atxabaltatik ekarritea, eta horretxeatik, honetxeik ekarri ditut. Eta amonak antzerkiakin lotura zeukan uste? Ez, hau ekarri dut baita, antzerkiakin lotura euken zerbait ekarri ahal izan ezkero, hobeto izango litzakela esan duzu eskuelako, eta gu oin lantzen gabitzen antzerkixa, Mami Lebrun, guk sortutakoa, badaukalako zer ikusixa, amona honekin edo amona honen heriotzak nigan sortu dauen emozio edo sensazio batekin eta nire artien pentsa pues hauxez. Nik emozio kutxuna zerbaitegatik dira gauzak eta liburu hau aukeratu dut, Edurne Zurri eta 7 kakanarrutxoen ordu zoriontsuak. Niretzat oso liburu berezia da eta horrexeatik jasota daukat eta gainean nire logelan zintzilikatuta mazki nire azkenengo logeletan zintzilikatuta. Beti eruten duzu, etxetik etxeruten duzu. Eta hau da, nik gogoratzen dela, baina nik uste nik aukeratu nuen nire lehenengo liburua, liburu denda batera jetxita aitarekin junitzen, eta aitak esan ziamen, aukeratu zuk nahi zuen liburua, eta liburua aukeratu nuen, noski eta nola ez ordu bete denan zalantza asko egindakeo, aukeraketan, eta orduntxe irakurtzen ikuste eta astear edo nengola, eta orduak ikasteko eta, balio duen liburua, eta orduan, nik uste nire liburuekiko zaletasuna honekin lotzen dut, ez? Azkenen niri ikaragarrizko ilusioa intzidan liburu hau nik aukeratu nuen eta poz-pozik etxea aiatu nintzen. Eta gainean nire aita urtebete zendua izan da, eta gogoratzeko, uste baina superrondo mantenduta dau, Gauza honek ez da erresa mantentzia ondo. Zintzilikatzeko aukera dukat, eta hauxe, nire liburua. Itxuna.